Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da ostirala, azenolako astea izan dugun. Gernikan egon ginen, Guggenheim Urdaibai proiektua bertan bera geratu zela jakin, eta horrengo egunean, baina aritu gara, egunotan antropologiaz, sukaldaritzaz, adimen artifizialaz. Eta orain ez dakigu zer egin osatu dugun planen zerrendarekin. Itxas museumekoek Elkan Urdaneta erakusketa bisitatzeko gonbita egin ziguten. Femias kolektiboko kideek Gasteizko Montermoson adimen artifizialari buruzko erakusketa bisitatzea proposatu ziguten. Eta Uniker taldeak bihar egingo duten Gabonetako kontzertua aipatu zigun. Eta nik gaur asteburuko arte eszenikoen zerrenda osatuko dizuet. Kalek dir-dir, zuaitzek dir-dir, etan dinabil desesperaturi. Kalek dir-dir, zuaitzek dir-dir, etan dinabil desesperaturi. Tira oian, zure proposamenak asteburuntarako dira, baina epe luzera begira ere jarri gaituzte. Guggenheim Urdaibai esto plataformak otsailaren 7 herritarrei Gernikara joateko deialdia egin die Euskal herritarrei, ez Gernikarrei bakarrik. Museo egingo ez dela ospatzeko. Herriaren garaipena izan dela aldarrikatzeko eguna ere izango da, baina otsailak 7 ez da hain epe luzerako proposamena inigo. Beste batzuk asko aurreikuspen gehiagorekin ari dira. Bai, pentsa. Urte eta pikoko aurreikuspenarekin. 2027ko, 27ko urtarrilaren amarean, zer, libre zaudete? Edo ja da ez? Ere urte betetze eguna da. Azken dantza hau maitia zurekin nahi zintuzket ere man. Izan ere, Pantxoa eta Peio abeslariek beken egingo duten azken kontzerturako sarrerak agortu egin dira ordu gutxian. Guzti saldu dituzte. Dagoeneko esan dute, bikoteak beste aukera batzuk darabiltzala buruan. Inor kanpoan ez usteko asmoarekin. Peio eta Pantxoan 1960ko hamarraldiaren amaieran hasi ziren euskeraz kantatzen. Euskal hizkuntzak eta kulturak mugaren bi aldeetara jasaten zuen errepresioaren ondorioz etengabe atzera egiten zuten bitartean. Horregatik haien kantagintza hasieratik borrokarako eta aldarrikapenerako tresna izan zen. Euskararen, euskal kulturaren eta euskal herriaren aldeko ahots bihurtuta. Manix Pagola, Telesforo Monzón, Manix Erdoizain Zietxar, Salvador, Jean Luis Daban, Roger Diart, Xavier Lete eta beste hainbat idazleren testuak musikatu zituzten, eta kanta horietako asko ere serki bihurtu dira. Banan hiltzea, otso beltzak ezdik beste nairi, Euskadiren alde, loturik bagare, goaz borrokara, nagusituko baigare. Gerokoak geroko utzi, gaur herriak eziok nahi diat bizi. Haupa gizona jaiki mutil, atzarre maztetan eskatil, borrokarako dei eginaz, irrintzi bat dabil. Euskal Herria diaguzai, presoak eta hirak ere bai, abertzale izan ez gero gaur, gauden
Tira, ez dakigu non egongo garen 2027ko urtarrilaren 10ean, beraz jargaitezen atzera begira. Pasatako kontzertu batzuk aipatuko ditugu. Adibidez, gaurko egunez 2012an Txileko Santiagon eskaintzen ari zen kontzertua eten zuen Madonak. Badakizue zergatik? Entzuleak zigarroak erretzen ari zirelako. Antza denez kalean zen kontzertua, baina abeslariak eskatu zion jendeari ez erretzeko. Ez zioten jaramonik egin eta Madonak kantatzeare utzi eta honakoa bota zuen. Zigarroak erre behar badituzu, ez dut ikuskizunik egingo. Zu etzara nitaz kezkatzen, ni enaizuta zarturatzen. Ezin dut kantatu, erretzen baduzu. Baizue, pera bat ados gaude. Poparen erreginarekin. Next to mine, gonna give you all my love, boy. My fear is... Batzuetan abeslariak eteten ditu kontzertuak eta beste batzuetan bateria joleak. Gaurko egunez, 75ean deju taldeak kontzertua eten behar izan zuen, Keith Moonek konortea galdu zuelako goltzan. Kontua da, etzela lehenengo aldia eta etzela azkena izango. 1973ko gau bat kontatuko dizuegu. Garai hartan, deju taldea bira bat egiten ari zen 4 Penny albuna aurkezteko. San Franciscoko Cow Palace aretoan jotzekoak ziren, baino Moon urduri zegoen eta erabakizuen elefante lasaigarriak hartzea. Won't Get Fooled Again, klasikoa jotzen ari zela, konortea galdu zuen. Eszenatokitik atera zuten, urrotzetan sartu eta ordu erdira holtzara bueltatu zen. Dena ondozi joan, Harik eta Moon berriro Magic Blues abestian erori zen arte. Okay, you can have the magic bus. 100. Talekidek ikusi zuten Moon mozkorregi zegoela kontziente egoteko eta are gutxiago bere perkusio lan neketxoak egiteko. Pete Townshend gitarristak jendeari galdetu behar izan zion, ea norbaitek jotzen ote zuen bateria. Eta antzegoen Scott Halpin izeneko perkusio jotzaile nerabe bat patxar pixka bat eman zioten eta esan zioten, ala gazte, venga, holtzara 3 kontzertu gatzen dira, 3 abesti gatzen dira kontzertu izteko eta ala, hasi, Smokestack Lighting, Spoonful eta adi Naked Eyeren ia 10 minutuko bertsio bat. Halpinek urteko pick-up player saria irabazi zuen gau hartan egin zuen bapateko antzezpenagatik. Tamalez, Moon gertaera hori izan eta 5 urtera, 32 urterekin hil egin. To prove I'm right, I don't need to be forgiven. Badaki deju taldeko hainbat kide oso futbolzaleak izan direla, beraz, tira, futbolarekin jarraituko dugu. Gaurko egunez, 1863an Londresko Limesfield auzoan historiako lehen futbol partidutzat jotzen dena, jokatu zen. Ara, banik futbolarekin lotura duen beste efemeride bat badaukat. 1983ko abenduaren 19an, Rio de Janeiro, Brasilen, Brasilgo Futbol Konfederaziotik Jules Rimet trofeoa laportu zuten. Antza denez, 1930ean, FIFA ados jarri zen, edozein naziok 3 finala irabaziz gero, garaikurra betirako eramango zuela. Eta beraz, 70ko finalean, Brasilek Italia garaitu ondoren, garaikurra Brasilgo Kirol Konfederazioari eman zitzaion. Antxe zegoen bulegoetan, baina gaurko egunez, desagertu egintzen. Os meus lençóis, passe agora, passe enfim, momento pra ficarmos sós. Segurtasun langileak hiltzapetu ostean, 3 lapurrek erakusleioa iriki eta trofeo hartu zuten. Antza denez, eraikinean erreplika bat ere bazegoen eta lapurrek erreplikartu eta originalaren lekuan utzi zuten. Poliziak ikerketa sakon bati ekin zion. Lapurretaren biharamunean aurretik CBF-ko bulegoetan atezain gisa lan egiten zuten 2 gizon atxilotu zituzten. Hala ere inoiz etzen epaiketarik egin eta trofeoa etzen inoiz aurkitu, ala bai?
Horretarako gaurko saioa adi entzun beharko duzue. Historia honek buelta gehiago dituelako eta badakizu Goiuriri lapurretak asko gustatzen zaizkigu, eta bera kontatuko dizkigu. Bai, denbora balin badaukagu kontatuko dizkizu. Ze kontu asko dauzkagu gaurkoan. Josu izo eta itzuliko da gurera, bere bidaia hitz egitera, eta bai, ikasi dut jada ez dituela bidaiak mountain bikearekin egiten. Eta kafe utzi hartzenan ere gartzia etorriko da. Euskalgintzan buru belarri dabilen ondarrutarra da, oholtza eta bestelako eta pidabiera. Punpaire zumor ikuskizuna ezagutuko dugu Xabin Ferrandezekin, eta Gorka Armosarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Txikitisa nola jaio zen kontatuko duen dokumentalaren inguruan ariko zaigu entzuleok. Abenduak 19 ditu gaur eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleoko Jana Maritorenak enbe, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri ez eizarandia, egunon. Egunon. Hemen izketan ari zaizuena Uño Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1086 garrena du, goizak 10:19 minutu, abenduak ere 19, gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bai, bigarren kafean. Kaleek dir, zuaitzek dir, eta ninabil desesperaturik. Kaleek dir, zuaitzek dir, eta ninabil desesperaturik. Aurtengo gutuna dator pixkat berezi. Posible ote, alako baten, zuaitz azpian nahi dudan hori. Entzuleok 10:21 minutu ditugu eta hementxe gara zuekin bigarren hartzeko prest eta maite duten tartearekin egin beharko dugu gaurko bidea, gaurko, saioaren lehen golpea, baina gure txatera begirare jarriko gara, egunon, sarrerak agortu dira beste behin, honen inguruan itzen nahi nukenik, bai. Nire maite duta da gaur oroiti elkarrezketa egingo dio dala, bezbatzari ze ederra, haupa Gorka Hermosa utzi Zumarraga altuan eta gora, gure trikitixa nekanek dio egunon, nire maite duta atzo lagunekin izan dako afaria, konfidentziak partekatzen, maitasunak, gaur ajepiskat, baina pozik bizitako gauarekin, ze ondo. Galdera bat, bigarren kafea noiz arte, aste artean, abenduaren 23an egingo dugu urteko azkena. Gero ja, urtarriaren 2an itzuliko gara, baina urtartean, oporretan izango gara entzulioak. Nire Gabon kanta favoritoa da, ze ona, Gorka, zure Gabon kanta favoritoak denak dira. Asko dira. Baina tira, jungo naiz jertxe gorriarekin, osondo. Zein da zure maite dut hau, Jana? Begira, batekin entorren eta bi esango ditut ordun. Maite dut nere gaztaroko banda sonora edo soinu banda izan dira Benito Lertxundi eta Pantxoa eta Pello. Ara! Bai,
Bueno, eta orduan, sarrerak hartu dituzu ez dituzu hartu? Nola hartuko zenituen ordu batzuetan eta bukatu dira eta 10.000 sarrera. Gauza bat esango dizuet, agortu dira, baina nire inguruan ez ditu inorku lortu. Orduan, esan ez dut inorrez hautzen hartu ditu. zeinek hartu ditu? Edo trampa egiten ari dira? Konspirazio teoria Zuk esaiozu hau eskuinari, putxerazoarekin ere gustora da biltzata. Bueno, eta maite dutaren barruan orduan Pantxo eta Peio gogoan dut, rondara bidean Granadan, hor kurba asko dituen errepide hartan, igual orain beste ematen go. Rondan guardia zibil asko daude, ez? O militarrako zer dago, badagoan zerbait, handia. Eskola. Kuartela igual. Guardia zibilen eskola, zerbait. Rondan badago, nik badakit, Rondan... Legioaren kuartela. Legioaren kuartela dago Rondan. Bueno, baina oso herri polita da, Ez zarete sekula izan? Ez? Bueno, balkoiak eta lorez eta, bueno, baina niko gogoan dut, bertara bidean urtsintxa entzuten, ez da oso oroitzapen politiak, etorri zaizkit. Eta nire maite duta, eta honekin entorren, zen ikasleek askotan egiten dizutenean detaile polit bat, adibidez Gabonen bueltan oren, oporretagoaz, ez dut esan nahi, beti egin behar direnik, Ze askotan beste keinu batzuk ere nahikoa dira ulertzeko gustora daudela edo dena delakoa. Baina atzo ikasle batek, 3. mailako batek, 8 urterekin, eintzidan bertso bat, abanerarekin, polit-polita, gaina esantzian datorna esten emango izu sorpresa bat aniga, bai. Eta esantzian ez gaur emango izu, eta hortxe hartu zuen ere kuadernoa, eta tita baten gaina intzun, eta kriston gaitasuna du. Beraz, gurasuek ere laguntzen dioten hori pixka lantzen eta bideratzen, ze oso ondo egiten ditu, eta hori, eta maite dut, holako gauzak egiten dizkizutenean, poza eta ze ilusioite izun, eta bai, eta pertsona honi, eta beste ere bai, besteak ere maite ditu danak, naiz eta ez errez egin, baina bai, politia da, eta hoxe, artista biela. Dantza hau, maitia zurekin. Banik egia esan nahiko ahozapore gazigozoa daukate Pantxo eta Peioren kontzertu honekin, entzuleak pentsatuko du, badator, Asensio hemen berriro, ozpinduta eta bar, baina iruditzen zait ordezkatu dutela Pantxo eta Peiok zerbait gure musika gintzan eta gure herriaren historian, akaso ez zuena merezi garai hauetako joera kultural turbokapitalista honetan murgiltzea. Eta FOMOaren tesietan murgiltzea. Eta azken kontzertu bat eta bakarra egongo dela esan, baina gerora bigarren aukerak baloratzeko bideak aztertzen ari direla jakin. Ze usaintzen diot beste proiektu batzuen joera hori, ez? Eta noski lotura ere azkar egin dezakegu, zetakek eskaini dizkio bere sare sozialak Pantxo eta Peio hori promozioa egin dezaten, eta uste dut garrantzitsua dela eta eskertu behartzaiela. Baina, bai, derrepente Pantxo eta Peio bihurtu bada zetak, bulego, ETS edo beste artista batzuen politikan, uste dut, herri honen politikan pisu asko izan duen talde bati lapurtu diogula politiko izateko aukera bat. Eta uste dut, Pantxo eta Peiok beste modu batera agurtzeak zintzoago duinago esango dut, merezi zuela, eta niri pena puntu bat ematen didala nola gertatzen ari den hau guztia. Baina tira, horrela da eta onartzea besterik ez da geratzen. Azken dantza hau ez da Goiuri ez eizarandia, zein da zure maite duta? Bueno, nire maite duta gaur eskaini berdiot emakume bati. Gaurko maite duta da Giselle Pelikotentzat. 2024ko abenduaren 19, hau da, urtebete egiten da gaur, Giselle Pelikot auziaren epaia ezagutu genuenetik. Mende honetako indarkeria sexualaren epaiketa mediatikoenetako bate izan zen. 16 asteko prozesu judizialaren ondoren, Frantziako eta nazioarteko 160 komunikabide Avignongo justizia jauregiaren atarian pilatu ziren. 51 gizon indarkeria matxistaz akusatuta zeuden kasu honetan. Haien artean, Dominique Pelikot zegoen, tramaren bultzatzaile nagusia. Dominique Pelikoti 20 urteko kartzela zigorra ezarri zioten, emaztea 10 urtez drogatzagatik eta konorterik gabe zegoen bitartean, Giselle portxatu zuten 70 gizon baino gehiago, erreklutatzeagatik. Gainerako 50 akusatuei 3 eta 15 urte arteko espetxe zigorra ekarri zizkien.
Giselle Pelikot auziaren epaiketak 73 urteko emakume honen aldeko mugimendu jendetxoera egin zuen. Berak, aukera eman zien Frantziarrei eta munduko gainerako biztanle guztiei gogoeta bat egiteko, sexuari buruz, indarkeriari buruz, kontsentimentoari buruz, matxismoari buruz, matxismoaren zeharkakotasunari buruz, eta genero indarkeria eta pornografiaren kontsumo masiboaren arteko harremanaz. Giselek erakutsi zigun urte hartan, lotxak aldez aldatu behar zuela eta urte bete pasada eta pentsatzen dut berarentzat bizitza guztiz desberdina izango dela 2025ko abenduaren 19an eta 2024ko abenduaren 19an, baina urte bat ez dela ezerrez, berak hainbeste urtez pairatu zuen eraso honen eskaln, eza? Eta iruditu zait, hain larria izan zela eta hain garrantzitsua Giselek planteatu zituen auziak, urte bete pasarren, ezin genuela ahaztu, eta efemeride hau ekarri behar genuela gaurkoan gurera. Entzuliok bagoizeko 10:29 ditugun honetan, asteburuko agendari begira jarriko gara, eta segituan gure kafeutxeko lehen gonbidatuare aurkeztuko dizuegu, baina esan dizuegu, proposamen ugari egin behar genizkizuela, gaurko, biharko, etzirako, eta Oiana Maritorena genberen eskutik, hasiko gara ezagutzen, gaurtik, ostiraletik, nolabait ikusgai izango ditugunak, Lugaritzetik hasita, Oiana. Hori da, Lugaritzen amateur taldea Zurren Antzerki Eskolaren izarrak buruan eta eseri munduan lana ikusiko dugu, arratsaldeko 7:00 Bertan Martin, mutiko ameslariaren historia kontatuko da, berak ezin du eseri, zintasun hori du, baina gero bere berezitasun hori abantaila dela ikusiko dugu, naiz eta bizitzan zailtasunak izan dituen. Taldeak sortutakoa da, eta nik uste dut, ikasketa ere izango duela, berezitasun edo ezberdintasun bate abantaila nola bihur daiteken. 52 ertz, hemen izan genuen bere aktoretako bat, Amaia Irazabal, eta Musike Barrin Getxon eskeniko dute gaur obra hau arratsaldeko 8:00. Antion Telleria berriz, ni lanarekin berrizko kulturitxean izango da gaur 8:00 eta bihar Antzuolako Torresoroan. Zuaitz Gurrutxagak Nortasun Agiria lana eskeniko du Bilamonako gure antzokian arratsaldeko 7:30 eta Algaraka bakarrizketa gaua izango da gaur Bergarako seminarixoan atxaldeko 8:00. Horrelako gero eta proposamen gehiago ikusten ditugu umoretik, bakarrizketa kontatzen dituen jendearekin eta hor proposamentxo bat. Probablemente había estado bebiendo y es que todas sabemos que el alcohol te hace susceptible al fuego. Se quemó. Baina badaude beste proposamen batzuk, umoretik baino sakontasun ezberdin bat ere badutenak. Adibidez, postdatari gabeko gutunak Soraluzeko herri antzokian eskeniko du gaur Xake Produkzioak arratsaldeko 8:00. Arizona lana berriz, Lasarteko Manuel Lekuonan eskeniko da gaur 8:00 eta igandean Eskoriatzako Zaldibar antzokian atxaldeko 7:00. Egan egiteko gogoa da lana, Pistifaktoriarena, oraindik estreinatzeko dago, baina probak egiten ari dira eta jendearekin entsegu iriki modukoak. Gaur errenderiko badalaben izango dira 7:00 eta 2026rako dituzte bai antzoki edo aretoetako ikuskizunaren estreinaldia eta baita kalekoa ere. Arriagan izango da aretokoa eta Leioako umore azokan bestea, kalekoa. Dantzare badugu, Alson, Iruñako Gaiarren eskeniko dute, eta ahots propioa edukitza ukatu zaien emakumeen historiari egindako omenaldia da. Eta pixka dantza estilo ezberdinak, jota erritmoak egongo dira, herri koplak, dantza garaikideak, kriskitinak, flamenkoa, dena Sara Kanok sortua. Ibaia lana berriz, Zumaiako Aita Mari antzokian eskiniko da 8:00, Gil Jarutxek zuzendutako dantza garaikide ikuskizun hau, eta Kukai konpainiaren ezberdin berdinak lana, gaur eta bihar, Tabakaleran ikusgai arratsaldeko 7:00. Hauek ostiralerako gaurko egunerako proposamenak, baina biharko ere baditu, eta tira,
Idiazabalgo guraso elkartetik hasita, ama begirazazu. Hori da, obra hau duela 30 urte egin zuten, ez, aktore profesional eta ezagun askok, arrakasta handia izan zuen, eta gaur 7 erdietan ahultzara eramango du xinkara taldeak, eta garaia hartako arrakasta errepikatzea espero dute. Eukaliptus, Jonander Urresturien lan hau Aramaioko kulturretxean eskainiko dute 6 erdietan, eta dantza proposamen batzuk, Aberno, Donostiako Victoria Eugenian bihar arratsaldeko 7 erdietan eskainiko den dantza ikuskizuna, Mario Bermudezek zuzendu du, sari asko eskuratu ditu azken urteetan, eta trantze sentsorial bat, nahikola kolore ilunekin eta eskainiko dute. Ordubeteko pieza da, beraz, dantza garaikidea ikusteko aukera polita. Eta Desanuda, hemen izan genuen bere sortzailea, Bilboko Guggenheim Museoan 6etan eskainiko da, dantza eta zirkoa nahasten dituen obra hau. Larun baterako proposamenak ere hauexek, baina iganderako gutxi batzuk ere baditugu, gurean ere izan genuen, Katanaren sortzaile eta protagonista. Bai, hori da, Nagoiti hemen izan genuen, eta igandean Ziortza Bolibarko liburutegian bere bakarrezketa eskainiko du, atxaldeko 8etan. Gero beraiekin hitz egingo dugu Xabin Fernandezekin, eta hitz egingo digute, baina Punpairez, Iruñako Nafarro Antzerki Eskolan 7etan estreinatuko dute, eta ea gero berak zer kontatzen digun. El Kixote edo Kixote lana musike barrin 6etan eskainiko da, Arte Ederra Balet Gazteak sortutako lana, eta nazioarteko balet klasiko konpainiaren eskutik izango dugu Beltxargaren antzira, Santurtziko Serantes Kulturaretoan atxaldeko 7etan. Entzuleok, hauek proposamenak, baina guk kafe hutsa hartu behar dugu, hola, urrutian edo distantzian baldin bada ere, Nerea Gartziarekin hurrengo minutuetan. Nerea Gartzia, Ondarroa, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du antzerkirako zaletasun eta bokazioa, eta institutuaren ondoren antzerki ikasketa jaso zituen. Berarekin batera ikasitako asko Madrilera joan ziren ikasketetan sakontzera, baina berak nahiago izan zuen hemen geratu. Hemen ezin hasieratik antzerkigintzatik bizi, eta horrela, hainbat lanetan aritu da besteak beste, Elka lantegian edota portuan. Azken honek gainera, bai bizitzarako eta baita pertsonaiak sortzeko ere asko eman diola aitortzen du. Noizbehinka oraindik gertatzen da, noizbehinka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Irrien lagunak egitasmoan ere urteak eman ditu. Bai pertsonaia ezberdinak antzezten, baita bere ekimenaren lana aurrera eramaten ere. Tiritatxo edo marikalambre gorpuztu ditu, eta hortik ere, lagun eta proiektu asko atera dira. Beti ibili da sortzen, beti euskal kultura eta euskal gintzaren alde lanean, eta horrela, hainbat kiderekin batera antzerki bikoteak osatu ditu. Txomin Aramaiorekin, L. eta .G izan zen. Eneko Arraterekin herri bixi izan ziren, eta kooperatiba elkarte txikia ere sortu zuten. Ainoa Etxeberriarekin ere bilan sortu ditu 2021-etik, Bibitxa kolektiboa, eta berarekin Bibitxa 2.0 eta Hilda Jainkosa. Azken honekin, Pabelloi 6ko Kriseiu saria jaso dute aurten. Noizbehinka oraindik etortzen zira, ene bisitatzera. Noizbehinka oraindik gertatzen da. Hasieran obra luze bat egiteko asmoa mentzuten, eta azkenean, beste erabaki batzuk medio, obra motza egin dute. Pabillon 6 eskaini eta ondarrotarra mundura zabaltzeko asmoa ere bazutelarik. Bertan esan bezala, Kriseiu saria eskuratu dute, baina ondarrutarra mundura zabaltzea lortu aldute. Euskalkiak oholtzan entzuteko ohitura aldugu. Horri buruz ere galdetuko diogu jarraian jakina. Euskal kulturan buru belarri lanean aritzen da Nerea, eta gaurkoan hementxe dugu gurekin. Ongi etorri, bigarren kafeko kafe hutxera, Nerea Gartzia. Egun honetan ongi etorri, Nerea.
Egunon, mila esker. Nik egin behar dizkizut nerea bi galdera, bigarren kafeko galdera ofizialak dira. Nik bi egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bat erantzuteko. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina ezin dut zure bizitza guztia kontatu, soilik konta dezaket etapa zehatz bat, galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, ez? Gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galdera bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bietako bat erantzun behar duzu. Biak ez ditugu behar, lasai. Bai, bueno, eske horrek trampa dauka, galdera horrek. Ze nire hileta ja nolakoa nahi dudan izatea holtzan adierazten dut. Bai, ja, jolas hori eitzen dugu, ez? Eta, petzaten dut galderi ja erantzun dut zutela. Orain ja, oianak galdera serioagoak egin. Egia esan, trampa. Bai, trampi iztazu hor, Trampi. Ikustera joan beharko dugu erantzuna zuzena jakiteko, Goiuri. Hori da, bai. Gaina, betire desberdine. Beti dauke, bai. Ensaio badanez, beti dauke beran punto desberdine bai, improvisaketakin etxen duguena. Ez eski ja promo egin dugu. Eta ja promoa gainetik endu dugu, eta orain goaz, sekretuetara. Sakontasunera. Beste sekretu kontatzen dizkigun nereak. Bueno, aipatu dut txikitatik izan duzu, antzerkirako bokazioa, gogori, ikasi egin zenuen, gero hemen gelditzea erabaki zenuen, beste erabaki batzuengatik eta bar, baina nola uztartu duzu hori guztia? Eta bizi daiteke antzerkia hemen Euskal Herrian? Bueno, bai, nik txikitxastik eukirot beti xanaz, plaza emakumi izan da, Igual beti bardin esaten dute askotan, baina igual neure bizitzan protagonismo falti neukalako umetaz, Neuran hasi neure egun bardinin jaso zen, ikastolan beste nerea bat eguan, neure gela bardinin, neure gelan beste mutil bat eguan egun bardinin etxe banak dukik, orduan, beti eukirot protagonismo falta hori, ez? Eta bai, basauriko antzerki eskola junitxan, bertan ikasi neban, gero gauza motibo desberdinak atxik erabaki neban ez Madridea juti, ez? Nire klasekide askorek hartu bendan, junzin, danak maleti hartute, eta nik bai baneukan kompromiso hori Euskal Herrixaz edo Euskal munduaz bebai, ez? Jarraiko militante nitxan bebai, eta gauza asko guazen hemen guztua eitzen ebazenak, eta erabaki neban ez juti eta hemen txegeatzi, ez? Eta, horrek karrizta, bilbide, indoten ibilbidi, onase artea iati, ez? Eta, egizera gero, Madriden ibilina zela hueltaka bai, teatro foro soziala ikastea juginean eneko Arrat eta Bixok, urte baten, eta baina hori ja geroa izan da, ez? Ama izan da gero, irugarren ama izan da gero, ez? Bai. Eta, esan. Ez, nerea, ez galdetu nahi nizun, ez dakite batzutan hipotesiekin ez bizi gara ez, eta hau egin izan manu, eta egin izan ez panu, eta horrelakoekin, ez dakizuk noizbait buruan, edo zure buruari galdetute diozun, eta joan izan banintz, Madrileran ere ikaskide haiekin batera, edo da mutu otezaren, edo nola bizi izan duzun, ez ni oso hipotesi zalea, edo zalea ezakiten hitza, egokiena, baina izan naiz, eta ez dakit horrek eragin ote dizun. Bai, neupe pentsa izan dut hori, pasa izan gazta burutik. Sekulez naze arrepentiu, esaten dana, ez hartzi erabaki hori, ze aukeri pontxe badakat, nik beti izaten dut, niri 89 urtea zemongozte goia zarexe, internazional modun, hori izanen berdot,
Eta bai, nik gauza batak atona, eta da betirakatela esperantzi, beti. Osea, Madridea juteko betiakate, ontsi bilinaz, bai, ikastaro bat etxe bertan, kamarin aurreko ikastaro bat, eta ez dakat arazoik erabaki bat hartzen dutenin horren konsekuentziak edo horren gauza guztik aurrea eruteko, ez? Eta ez badago urteten, listo, beste gauza batean. Ze ondo, esaten duzu oraindik ez formakuntzan eta jarraitzen duzula eta aipatu duzu teatro foro soziala Enekorekin batera Madrilen ikasi zenuela. Konta iguzu pixka bat zen, nik uste dutzuk ere ez, herriarekiko duzun lotura horrekin, herrigintzan lan egin nahi duzun puntu horretatik eta honek guztiak ere agian laguntzen duela beste proiektu mota bat eta sortzen, konta iguzu zer den? Bai, hor bizkat herribisi sortu gendu Enekok eta Bixok, gure begiradi euskal gintzi, kultur gintzi eta batez be leharti bai eskualdi izan zen, ez? Gu eskualde oso txikixega, euskalkiz betetako eskualde oso aberatzaga, baina 27.000 biztanlega, osea, Durango bat, 11 herritxan banatute, ez? Orduan bizkat ikuste gendun, bageukanela horre eragitzeko gune bat, edo bizkat bageukanela geure inkietudik edo geure aportazinei etxeko aukera hori herrixetan akuilu modun eitxeko, ez? Ikuste gendulako behar desberdinak eguazenela eta gustoa engeo gendun biharra zanela, ez? Horrez gain ikuste gendun bebai, guri antzerki mundu asko gustaten gazkunetik eta bizkate arte mundutik edo antzerki mundutik nahi gendunetik lanketa hori egin edo proposamen horrek egin, herrixetan, ikuste gendun geukan formakuntziaz bizkat mugatute gehuazenela, ez? Ikastaruk eta bemoten umintzako edo helduntzako eta bizkat horre reziklaje behar bat bageukanela. Eta Enekok bai baukan kontaktu hori antzerki foroaz, antzerki foro sozialaz, bizkate kale antzerki edo mundu horren kuriosidadei baukan, eta Madridea juginan, egon ginen kurtso bat bertan, eta horre azkanin teknika desberdinak ikasi gendu zen, bai gauza desberdinak lantzeko, ez da, guk azkanin geurea ekarri gendun, ez, edo ekarten dugu, ez, herri antzerki sozialeike modun, edo euskerin sustapena indartzeko isaleike modun, ez, azkanin ikastetxitako lanketako, edo momentu honetan Ainoaz batean bizkat mankomunitateen gabezena, zaborran kudeaketa edo birziklapen kanpaina horretan ere eragiteko, ez? Eta hor, gauza desberdinak landu gendu zen eta jarraitzen dugu lantzen bai. Ainoa aipatu duzu eta zuzenean berarekin egiten ari zaren, ez? Lan horiei buruz galdetuko izut 2021 okerrezpanago sortu zenuten ez, Bibitxa eta lehenengo antzeslana Bibitxa 2.0, oindala gutxi Hilda Jainkosa, pabellon 6 esan dugu, Krisei Usaria jaso zuena. Nola erabaki zenuten, zen momentutan erabaki zenuten elkarrekin sortzen hastea? Pandemisa garaxin, herri askotan modure, artistai eskatu dozkun edo jentik eta udalak eta biskate horren mugimendu bat sortu zen, monologuk edo zehose edo lako kontuk, ez? Ia online engo gendu zen eta egon zin olako saiakera batzuk, egun bat ipin izan ondarrun, eta streaming bidez gendu zen bakotxak beran piezak, eta, biskate olako kontuk, ez? Eta hor, Ainoa eta ni zautzen ginean, bertaga ginealerako, bebai gure esku dago ondarrun antolatu ban ikuskizu baten, eta, umetatik zautzen duten emakume bada, ez? Baina, erritxikizia gara bebai ondarrut edanok zautzen da. Eta baina holan hartu emon ja sakon haua edo hasi ginen, hortxe udalak antolatu banin online, ez, zango monologo horiek,
baina gero proposatu eskun udalak ja posible zanin alkarreaz antzokixetan eta edo egoti, proposatu eskun aktori, parte hartu den aktoriei, ja, holtzan etxi, ez? Eta hor, izan ginean, Fede koristak. Fedek kanta bat nahi ban kanta, Fede badiolak, eta guri proposatu eskunia koruken gomentzan. Eta, egizera oso biurrixaga, bisok, oso humore desberdinerak hau, baina ondo konpaginate, ondo txertatzen galkar, eta adin desberdin handixeako, ez, 17 urteruten ga. Eta, bueno, horren ondorixoz batu ginean, zapata batzuk emon binetzanelako Ainhoa Iberai, manaldi horretan lagaztazenak, eta kafe bat hartzen hasi ginean pixkat berbetan. Eta berbetan, konturatu ginean, geukazenela inkietude batzuk konparteten enduzenak, batez bemakumite humori, eta hori jorratzi, alkarreaz jorratzi gustako leskukela. Eta bizkate bibitxa, lehengoko bibitxa horretxetan bideratu zen, ez? Improvisaketi izan zen bizkate testu adostu bat gendun, baina improvisaketi izan fuerti, bizkate erungo bana hori, muine edo ikuskizunana, eta egiz izan da oso ondo funtzionaban, ez? Behiko zinan engendu zen lau emanaldi, bete izin, jentik oso harrera ona, geupe oso freskotasun handixaztzean duen, eta ondo. Eta hortik gero Ainhoak idatzi ban Hilda Jainkosa, eta hor gabiz, bueltaka, lehen esan dozu berzinoi motzea erun gendunela, berzinoi motza aurkeztu bersa gendune pabellon 6-en, Kosta Askun, Mosti, asko. Baina hon berzinoi ertaine eta luzibe bakau. Nahi adina, ez? Eskalezatu programatzaiek nahi dutena eta dana emango diogu. Hori da. Eta nik aipatu dut, elkarrizketa bat entzun dizuen, non esaten zenuten hori, obra luze bat egin nahi zenutela, eta gero ere bat zenutela, ondarrutarrez egiteko gogoa, eta Bilbon, ea nola funtzionatzen zuen, ez? Ikusi nahi zenutela. Ea ondarrutarra hori mundura zabaltzen ezaketen. Alde horretatik, zer bizi izan duzue? Edo nola ikusten duzue euskalkien egoera bantzerkian eta horrelakoetan? Bai. A ber, guke horretaz asko hausnartu dugu, eta kostiente gautu badala, ez? Euskalkixe erabiltzi ikuskizunetan, ez? Eta ikusten dugu bebai, piztina salto etxirela, bebai xelako babesipaik ez momento batzutan. Baina konturatu bai funtzionaten da ben kontu badala, gure euskalkixak eta orokorrin danak eukiko dabe, ez da, unik geuri zautzen dutelako hobetuen, ez? Baina badauke beran humore puntu hori edo grazi puntu hori, eta hori esplotati oso politxera gutzako, oso bertigarrixera bebai, ez? Hasieran bertigu ez, idatzi ban Ainhoak, eta ondarrutarri idatzi ban, eta bisaldu gendun, eta onartu ben, eta guazi ginen entzaxaten, eta listo, aurrea, ez? Gu geuriaz aurrea. Eta halako baten, eman aldixa baino eumiarina ero, email bat jaso gendun, esaten, igual, ondarrutarrez baino, igual, eta gu, hemen ze pasara, ez? Aparte, ez dakau, ez da ondarrutarra zuek ontxe momentun, betzaten dut ondo ulertzezta zuela, ez? Bai. Noski. Gauza bada Ainhoak eta nik geinkezen konversazio besta gauza eta ondarrutarra holtzan zelan erabili. Eta, zaten du, ez guz aurrea, arrizgangoa. Eta esan den gintzen, beatu, lasai, saiatuko aldoen garbixen etxen, eta hori, baina aurrea, ez guz aldatzea. Eta funtziona iban, oso ondo gainea,
oso ondo, ze, klaro, hor ez dakitzeko lehon zen, teatro laburran emanaldixetan, baina hor esaten dit 4 pieza, bat euskeraz eta 3 gazteleraz. Hori oso gorra engaztan. Bai. Oso lehartu da itxik urten da, derrepentine, bat euskeraz da 3 3 erderaz, 12 antzeslan zin, eta 12 4 bakarrik euskeraz. Orduan, gorrara hori, eta zeu isatik gainea, bat, ez? Eta, bueno, gu ikusi bizen duzen 2 pieza, ez? Orduan, gu ikustea, beste pieza bat ikustea torren erderazko euskerazko bat, guri ikusin biban. Orduan, bauan jente bat euskeraz ez bana ixe ulertzen, eta oso eru bana antzeslana. Oso divertigarrixen gakona, gauza batzuk ez ban ulertuko, baina oso ondo eru bana. Ez da horren feedbacka bai jaso gendun eta eskertzezan. Eta gero, bai, beste euskaldun, euskar parlantik eguazenak bai jente askorek ezaskun piat eskertze benela, euskalkixin isati, epaimaikide bat epe bai, ezaskun, ze horrek naturaltasun handixe motetzanela, obriai, ez? Lanai, ez? Da hori, bueno, gu pixkat hortixeik ikuste gendun bai, ez? Gure apustu. Baze pozgarria ez, gainera horrelakoak jasotzea, lan hori egin ondoren. Eta hola labur-labur ze berehala utzin barko zaitugu, esan duzu zerbait lehen maite dute, baina agian norbait orain elkarrezketan sartu zaigu, eta Hilda Jainkosa honetan, zer aurreratu daiteke ikusiko dugula. Improvisaketa asko dago holtzan, nola sortu da? Esan duzu testua Ainoak idatzi zuela, Ainoa Etxeberriak, konta egozu zer den, ze bi emakume ikusiko ditugun hor. Bai, Hilda Jainkosa da, Nerea Gartziak erabakitzen dau, da erabaki bat, beran erixotzi edo beran, enterru, funerala, zelako izango dan erabakitzi, ez? Hoize da bizkat guinez. Horre, nereak badauke proposamen bat, Ainoak bideratu birdabena, Ainoa izangora nerean enterruko aurkezli, baina hor gora bera handixak pasaten di, manaldi guztitzir, aldaketak emongo dizena, ez? Bai, nereak pentsatakarren gauzetan, edo Ainoak pentsaleik esenetan, edo... Bai, da, bizkat hausnartzeko gaur egunin, bazelan, ontxe pantxa eta peioaz komentado zuena, bai, ez? Bazelan makro kontziertuk, makro enterro bat, hasiera bat besteik ez da, ez? Bazelan, azkanin, dana nahi duen pentsa kontrola, dana nahi duke super handixixan berde, naiz de guzurrak asma, ez? Eta bizkat horte xeitu, humorezko antzeslan bada, gauza oso zerixuk ikutzen da bena bebai, eta hausnarketako aukeri emoten da bena bebai, baina ondo pasateko. Eta ondarrutarraz gozatzeko. Zeona. Eta azken galdera txiki bat, Nerea eta Ainoa zarete? Oholtzan, baina ez zarete Nerea eta Ainoa. Pentsatzen dut. Nola gorpuztu duzue izen bera, baina beste pertsona bat da? Bai, hori ez da pape erreza izaten, autofizinoi enbizu eta horre joko handixera, baina bai bakau horre kirmen uriben kutsu ez da ondarrutarron hori badan, ez, protagonismo falti edo zer dan, ez, baina fikzinoi eta realidadi nastati, ez, eta guk hori horreaz bai jolasturo eta oso divertigarzen gazku, oso. Bibitxa holantzen sortu gendun, aurreko ikuskizune geu ginen, eta idatzi banin Ainoak hau, Nerea eta Ainoa naturalidadiaz idatzi ban, ez? Gioine bat, Nereak hau esango dau, Ainoak hau esango dau. Eta gero hasi ginen sorkuntza lanetan, bai uki gendun, zen gau, eta zabeke bak, azkezin jo aldatu geu ba. Geuri
eta gauza batzuk ez di niriz gaztaz pasa, niri kontaten duten gauza batzuk, baina bai neurik etxen dutxuaz, ez? Personaje bat sortzen da horrez. Eta esan birdotzuet, urrengoko antzeslana ja martxan dakauela. Epa! Ondo. Bai, ja martxan dakau, horre datorren udabarxan estrenako, urgabiz, sorkuntza lanetan, eta bai, eta horben ere eta Ainoa izangoa, eta eskontza baten ingurune izangora asunto. Horrek ere emango du jokua seguru, eh? Bai, orduan, bueno, gure apostu hortixe iteriskat, ez? Autofikzioi edo fikzio realidadea jolas hori zein da zein jolasti horretan, ez? Oso ondo, Ainoa gonbidatuta dago eta hitzartu dugu etorriko dela, beraz, aprobetxatuko dugu ja lan horren bueltan, ez? Pixka bat gehiago sakontzeko. Beraz, eukiko dugu zure berri ere ziur berarekin. Nere mila esker eta laizter arte. Jo, zeuei mila esker, guztua egonaz, zeuekin, oiana muso handi bat. Beste bat. Ez gai onaspaldi alkarreaz, baina... Baina aurkituko dugu aukeraro. Bai, eta zuei goiurit einigo bai, muso handi bat, eta mila esker gonbidapen honeatxik. Zaindu asko. Zeueke bai, bardin. Buruaren ziega izolatuenean Drama zerai, erraldoi bat, sortu doaken batean Zorion txuit Entzuleok ondarruera ederki asko ulertu eta menperatzen duen lagun bat izango dugu hurrengo minutuetan gurekin. Joan den astean aritu ginen, harekin hainbat gaien inguruan, Ipar Lurmuturretik Euskal Herria egindako bizikleta zeharkaldiaren inguruan, baina antxe geratu ginen oso kontzeptu teknikoetan, bizikletaren elektrifikazioan eta bestelakoetan, baina geratu egun pixkat jakiteko goiuri, non letxez egiten zuen lo Josuk, zenbat geldialdi egin zituen, arazorik izan ote zuen, bapatean landatan kokatu zitzaigun, 3.000 kilometro 7 segundutan eginda. Josiztu eta, egun honetan gitu horri berriro. Egunon. Bueno, mapa ekarri duguzu, eta hor ikusiko dugu, mapa paperezko batean ere, bidaia nondik nora osatu zenuen. Zer esan dakoa, bapatean landetan zinen, baina norbeiatik abiatu eta lehenengo etapak, eta gauz asko geratu izezkigun kontatzeko, horrelako bidei batek asko ematen duelako kontatzeko ere, ez da? Bai, zein goro, ondarrotagaz berroain goro. Zu kapaz, bai, ez da? Lotura hondiak izan ditu, Josuk ondarrorekin, eta horrexiatik aipatzen nuenik, bai, ulertu eta ulertziaz gain hitz egin ere, bai, antzadenez. Berbain, bai. Justu bidai hau hasitako puntua, Ipar Lurmuturra edo dena, Norkap bezala ezagutzen delekua. Mapa baten da azken muturra, baina, izan litek ere bizitza baten hasierako puntua. Bizitza klase baten hasierako puntua. Nik guatzen dut, 84ean izan lehenbiziko aldiz Laponian, zeharkaldi bat egitea junginan, Jon Miren Begirizain Tolosaga, Angel Ortiz Tolosaga, Dina Bilbao, Ondarrotaga, eta ni neu. Eta hori zantzan 84ean. Geroztikan askotan egon gabertan, udazken, negu, eta esate genu bezala eskiz, bizikletaz, volantin, arraunen, denetarik pixka bat. Eta odun, lehengon landetan ibilinean asko xama, da bizikletan gauzak esplikatuz, baina viajea oso goran hasitakoa izan da. Han goitik abiatuta, jendeari etorriko zaion lehenengo zalantza izango da errepiden ingurukoa, bideen ingurukoa, ez dakit asfalto soilean eta errepidean, edo eta bidean hasi, garaian arabera elurrare bai, izotza, nolakoa izan zen topatu zenuen oraingo honetan? Bai, hori oso ipar latitudean dago, ez? Jendea mapa batean kokadadin, 71
graduko latitudea. Hori da Alaska baino gorago, ia Groenlandiaren pare baino altuago. Askotan orain aldaketa klimatikoa dela eta asko hitz egiten da horri buruz, Europan latitude horietan bizimodua posible da, Mexikoko korrente beroari esker, bestela hain gora ezingo litzateke gizakia bizi. Azken urtetan Europako lurmutur hori pixka Finisterre moderno antzeko bada, ez? Jende askoren, autokarabana zale edo, furgoneta zale edo, moto zale, jende askok ura jotzen du begiz, batez ere udan gora iristeko. Badago guain neguan juteko joera bat, aurora borealak ere, modan jarri direlako, moda garestia, astebeteako area junda ikusi edo ez ikusi eta bueltatu. Baina udaran motorzale eta asko topatzen dira. Bizikleta zaleak ere bai, Norvegiako kostaldetik juten dienak, bada nolabait, mendizalen artean ze izango da, Mont Blanc iotzea igual, ez dakit antzeko zeozer. Eta gero bai, bideak badaude, asfaltatutako bideak, badaude bide nagusiak errepide desentekoak, batez ere turista guztioi erabiltzan lekua, bideiari guztioi erabiltzan lekua, eta gero badaude errepide txikiak, eta gero badauka norberak ibilbidea edo bizikleta bidea nire kasuan aukeratzeko moduak. Orduan, beti esaten duna, bidegurutze bate iritsitakoan aukeratu ezakezu erosoena, edo aukeratu ezakezu politena, igual, interesgarriena, baino ez da igual erosoena izango. Ez du balio, hemen Tolosan gaude orain, Iruña jutea, aukeratu ezakezu Andoña junda dan autobia hartzea, edo Araseseko bidea hartzea. Oain, Araseseko bidea hartzeak suposatzen du azpirozko malda hortan 100% aldapa. Ezin dezu orduan erabaki bestaldetik joan izan banitz, bizitzan beste gauza askotan bezala. Horre, mapan ikusten ditugu zugia marka batzuk bazenituela eginak, kolorez berdinak erabiltzen ditu Josuk, eta konta eguzu, zein izan zen zure ibilbidea, nola bai esateko? Bueno, ni mapazale amorratua izan, ez? Adiktoa ere, bai, ez da nola ditu zean, mapafilo edo dituko zaio. Izango da. Ez da, edukiko du izena, Aber, pegatuko dut. Bibliofilia, mapafilia izan iteke. Atzo ikusi nun gainera, izarmen agatu zitzaidan, mutil bat, sortu dena orain enpresa bat, telazko mapena. Bai. Eta, esaten zuen, seguraldia, euria, zakize, eta telak, eta berak pentsatzen zuela hasieran, orain jendeak ez ziola jaramonik egingo bere proiektuari, zegoain mugikorrarekin, eta horrela, eta espero gabeko arrakasta ukitzen ari dela. Posten naiz. Bueno, ni Tolosarra naiz, da paper ingenieritzea ikasi nuen. Nire paper gehienak izan dira dolako liburu, mapa, aldizkari, paper diru ere lehen erabiltzezan. Mapa, Eskandinaviako mapa bat, berez, hau bat milioi bat eskalakoa da, gorain gauden maila 2 metroko mai bat da, luzeran, zabaldu ezkero gutxi gora bera hori litzateke mapa honen azalera. Eta odon, bat milako eskalan, bat milioi bateko eskalan, zentimetro bat 10 kilometro dia, eta 10 zentimetro 100 kilometro. Osea, hemen Inigoik begik jo dituken kolore horiek, 10 zentimetro edo 8 zentimetro. Txura bera hori dituk. Hori da. Hori laranja jarri ditut, bereizteko egun bat bestearen segidan ez kolore bera margotzeko. Odon, handikan etxeaino, olako 50 zati daude koloreztatuta. Horre batzuk oso zuzenak ikusten ditugu, neurtzeko errexak, beste batzuk, kiribildu egiten dira gehiago, horiek neurtzeko estrategiarik duzu, edo gutxi gara bera begiz asmatzen duzu hor da bilela? Mapari begiratzen diot, eta zenbaki txiki batzuk azaltzen ziren, garaibateko mapatan bidegurutzera, eta odon. Begiz ere asma ezaket, zenbat kilometro dira. Beraz, 100 kilometroiek izaten dira, 94tik 106 bitartean, edo 95tik 105-era. Bai, holakon bat. Eta obsesionatu gabe noski dana gainean dara mazunean, edatekoa, jatekoa eta lotakoa askatasuna. Autonomi totalak erabateko askatasuna ematen dizu. Eta hori, nire kasuan, izan zen, ez dakit, ibai bazter bat, laku inguru bat, baso itxi bat, liken zelai bat, ondartza moduko bat, hori,
ternuako nola zan, non gogoa han zangoa, nerea zan non gogoa, han toldoa. Toldoa, horrek esan nahi du lo egiteko sistema ere pixkat arindua edo erreztua dara mazula? Bueno, denda eraman izan dut, eta eraman dut denda ere bai, baina gu Laponian taldean ibiltzen ginenean, duela 30 urte 40 toldoa zen gure kanpamentu gustokoena. Soka bat arbol batetik bestera, bi aldetan jarri toldoa, toldo harinak badaude gaur egun, horrek ez zaitu pixkat espazio batean konprimitzen gehiegi, 4-5 lagun biziketa zibiltzen ginean, edo leku baten inguruan ez zaude binaka denda bakoitzean, bueno, karo, bakarri jo naiz, toldo azpia edo denda barrua bakarri zaude ez. Baina, gustokoa dut, toldoa batez ere, babesa ematen dizulako, itzala edo aterpea, eta gero bista, buelta guztian daukazulako, segun nola jartzen dezun. Denda gehiago erabiliet oraingoan, batez ere moskitongatik, denda batek kremailera itxita ematen dizu, bi dezimatako tela batek ematen dizu babesa, batez ere moskitoena. Bitxo txikienak dia han beldurgarrenak. Bitxo haundiak badaude, hartza batzuk, otxon batzuk. Baina, bueno, ez da horren arriskurik. Gehienez ere ikusi nituen hartza batzun kakak eta bestik ez. Eta oreinak, elur oreinak belar jalea diataiek. Ez dute interesin bezalako jendeakin. Hartzak topatzekotan, badaramazu zarbait eurak usatzeko edo, konfiantza oso ez dela zer gertatuko edo? Alaska jun izan banintz, Alaska Yukon, British Columbia, segurasko spray bat emango nun. Eman izan dugu, kanoaz eta Yukonen ibiligarenean, eta spray pimienta oitako bat, presio, defensa personalako baino handiagoak, spray bat... Urrun nago jaurtitzen duena, ez? Nago jaurtitzen duena, eta ezin dezu 100 metro hartza ikusita hori bota. Zaima dezu, gertu dagoenean, eraso intentzio bat ikusten diozunean. Bestela, 100 metro botatzen bai duzu, pote ustuko duzu, eta orduan bai benetan kezkatzen hasi bat duzu. Igual gainak kabreatu italako. Baina, nik ez nuen eraman, eta baino lasailo egiten nun. Hartza arriskua txikia, oso txikia da, han. Denak du bere sasoia eguzkipean. Aipatu dugu autonomia erabateko hori, horrek esan nahi du, jateko eta edateko badaramazula, ura topatzen zoaz, betetzen, zenbateko ur kopurua eramaten duzu gainean, nolabait, iturritik iturrirako, edo iturrian noiz topatuko arrisku horretan, zenbateko ur kopurua daramazu? Ura topatzen nahiko erreza da, lakuetako ura edan dezaket, erreketakoa bai txikitakoa ere bai, banera man filtro bat, baino ez duen erabili. Eta gero, gasolindegi bidegurutzietan badaude gasolindegiak, erosten dituen ere freskagarriak, edatearena han erosoa da. Alde batetik ere, bera hundirik egiten ez duenez, ez daukazu deshidratatzeko arriskoa hundirik, ez? Beste gauza bada, zean, atakaman pedaleatzea edo ez dakin nun, kirgistaren. Baina, kasu honetan, edaten nun, egarrian neukanean, eta ez neukan beldurrik. Kutsatutako ura izan liteke, baina, gero bai egia da, ura berez, hango lurrak materia organiko asko dauzka, eta odun ura ilun xamarra da. Eta uri ilun xamar horrek, materia organikoen ondorioz gero, argitarten da, hola egiten duenean zurrumbilo bat, apart pixkatateaz zaio. Odun, ez da oso, ikusi eta ez du edateko gogorik ematen, baina gero, poto batean hartzen dezu, eta, badauka kolore, arre bat, hola, turbio pixkat, baina, edan da, listo. Ni behintzat. Ala ibili naiz. Eta janariarekin berriz, Josu, pentsatzen tornillo bat, edo gas iturriko, berotzeko sistema bat, kastoren bat, justukoa, baina beharrezkoa. Justukoa, bai. Hori ere bai, gasolindegiak eta 1 kilometro, 100 kilometrotik behin topatu ezkero, gasolinditan zerbait hartu giteke, kafea, badaude denda txiki moduko zeozer,
nik neraman 3 eguneko autonomia, goizetan kafesne bateo hartu, galleta batzukin, gauen afaltzeko kuskus, pasta, purea, zerbait beroa jatenun, eta hori erreza da, hortarako hornillo txiki bat eman behar da, hornillo bat botila txiki batekin, eta nahikoa. Eta sobratzen bazitzaidan urrengo eguardirako. Bai, hortan, beti esaten dugura, bakarri juteak baditu arazo batzuk. Eta baditu abantaila batzuk. Nik bero edo hotza jaten badet ere, ez dut inorekin diskutituko. Dagoena jangoet eta kitxo. Beste bikin juten batzea, batak geixo nahi du beste hau bota edo hau ez, edo ez zai gustatzen, edo ez dut nahi, edo, bueno, nik konforma errezan ez, da nire burua ez dut, hombre, gozez ez dut akatzen utziko, baina naizela oso exigente alegia. Ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian. Eta horrela, 1 kilometroko kolpeak osatuz, eguna joan eta etorri, pixkana joan zin hurbiltzen etxeruntz, baina pixkana horretan hainbat herrialdi gero berdira. Bai, Eskandinaviako mapa bat ikusi ezkero, dago Eskandinaviako peninsula eta gero Finlandia dago, ez? Beraiet ditzen dute Fino Eskandia. Ni hasi nintzen Norvegian, goran lurmuturra Norvegia delako, jendeak idea bat egin dezan, Norvegiak biltzen ditu Suedia eta Finlandia eta goran Rusiako mugaraino doa. Pixkat egiten du, Finlandiak eta Suediak ez daukate Arktikora irterarik. Donik egin ditun 3 egun Norvegian, beste 4 bat egun Finlandian, gero Suedian initun 15 bat egun, gero sartu nintzen berriz Norvegiara, interes berezian eukalako, sartu nintzen Hamar erretik, Lillehammer erretik gertu, Jobiketik pasan nintzen, Jobiketik eta horri zian duela 125 urte, Norvegiaraiek Mustadlantegia Tolosan eraikitzea, horregatik bakarrik ez, baino hori bada gu eskizale izatea, bidaiari izatean neurri baten ere bai, eta gero ja Norvegia ipar hegoaldean, Oslo baino pixka mendebaldeago, Larvik izeneko herri batean, hartu nun barkoa Danimarkara, eta gero handikan Danimarka, Alemania, Belgika, Frantzia etxea. Bidaian 5.500 kilometrola egin ditun, da hoietatik jendeak idea bat egin dezan, 3.000 kilometro izan zian Eskandinavian. Eta gero, barko hartutan iketxea, beste 2.500. Zein dira Josu horrelako bidaia batean gertadak izizuken arazo nagusiak edo kezka nagusiak? Bat gaixotzea, esaterako ez? Bai. Bakarrik egon da bereziki, baina tira, gaixotzeak autonomia hori deusestatzen du edo bintzen murriztu egiten du asko. Bai, bata da gaixotzea, bestea da gaixotzeko beldurra, bestea da erortzea, istripu txiki bat izatea, beste bada animoz baju egotea, motivazioak fallatzea, o ilusioak aldeitea. Uste danak direla, bakarri bidegatzeko behar dezu, nik 3 gauza bereizten dituen ez, bata da teknologia, bizikleta posible egiten duen teknologia, beste da biologia, gu bizirik egoteak suposatzen duenarekin, eta bestea da, gure kasuan instinto baino zerbait gehiago dana, da, hori, ilusio, motivazioa, jakitea gauza zergatik egiten ditugun, zertarako beldurrak kudeatzen jakitea, bakardadea, euraldi txarrak. Esan beharra dago, Europako leku aberatxeretako batean nabilela, segurunetako batean nabilela, eta denda montatzeak ez dit suposatzen beste beldurrik, ez daukat, aldatu daiteke gauza noski, beste herrialde batean izan banitz. Baina, arriskoa bai, ambulatoriotik urruti zaude, hemen zoze pasa, duela demora gutxi lagun bat apendizetik operatu zuten, eta ni pentsatzen, eta apendize sintomak eukita, peritonitisa badatorkizu handiko 24 ordura edo gutxiagora, ez bazaitu egarra izarrapatzen, topatuko zaitu ekun eta bazterran. Erorketak, erortzeko ez da asko behar bizikletaz. Ni pinuko ozkor batekin, erori berria izea bota zuen pinuko ozkor batekin, pinaburu batekin,
aurreko kurpilakin jonun, eta iankaz gora junintzen, ez? Leku bere segurua zen, ninduan oso azkar, eta pentsatzen erori ezkeo, eskumoturra dena dela, jartzen baizu gaizki, aberia indako jendea ezagutzen dugu, hemen zuek ere ezagutzen duzue. Zazpi bidetan edo bidaxauko bide berdean, ez? Eta odon, gertu daukazu ambulatorioa edo ospitala. Odon, kontuz ibilita ere ez da nahikoa. Baina ezintzia obsesionatu. Obsesionatzen bazea, disfrutatzetik urruti biliko. Osea, neurrian on dagoen, bakoitza bere izango du. Nik nerea daukat, funtzionatzen dit, jendea pentsatuko dolako gauzak egitea, pixkat imprudente xamarra izatea badela, baina ni nire burua prudentetza daukat, ez da seguro laitako, osea, tope bat, baina, bueno, eta uste eta adinak ere egiten duela hori. Behin nigo gita lautekin, ziur asko, ez ditu pentsatuko hain pentsatituan gauz asko. Josu Iztuetarekin ari gara, iparraldetik, Norkapetik Tolosarako zeharkaldia egin duela hilabete gutxi, bizileta hartuta, 5.500 kilometro osatuta, eta horari gara, pixkat, xetasun horiek edo bidaia horrelakoak nola egiten dituen, nolabait, aztertu nahian, alforjak aurrean, alforjak atzean, bizileta gainean gauza askera eman behar dira, eta biziletak baditu abantaia batzuk, nolabait, pixu hori, ordekan, lautadan, berak sostengatuko duelako, eta behin martxan inertzia hori nahiko ona izango delako, kontra, espazio ikaragarria ere ez daukala, biziletak alforjekin ingenieritza lanak egin ere, mugatxo batzuk dituela. Bai, Nikolako gauza kontatzen dituanean, ez ditut kontatzen egindakoak ni bakarrik egin ditzakealako. Da alderantziz, jendea animatzeko, jendea badabil bizikleta, 6.000 euroko bizikletakin, ez dakizen bataz besteko media egiten, ez dakizen urtena 5.000 kilometro ginez, bueno, bizimodu klas asko dago, eta pedalak eragiteko ere era asko, estilo asko daude, baina atzo bertan idatzi zian, Gaztizko lagun batek, eta bere bikoteak familibidai desente egindakoak ziren. Gero ume bat izan zuten, eta batek esan ziren, bukatu zaizue, viajatzeko aukera. Bueno, segitu zuten viajeak egiten. Eta viajen umea izan dute, eta atzo, alaxi izan da, atzo gaueko 11etan, idatzi zian Gasteiztik, esan ez, 4 hilabete pasa dituztela, familia osoa Ameriketan. 5 urte eta 2 urteko umea eta bikotea. Eta, bueno, Tolosalde etorriko direla, gauza kontatzea, eta hori da niretzat polita, ez? Jendeak pentsatzea bizikletak edo umeek kasu hontan askatasuna mugatu dizutela, baino jende batek, segun ze jende, ez du horrela ikusten, eta gainera, gauzak egite dituzte. Ni bakarrik juteko ez daukat inorekin adostu beharrek, baino ikusten dut, erabakiak hartzeko modu bada, edo bizitza ulatzeko erabat. Ez hobea, ez teu ere idealizatu behar bizikleta alforjaken ibiltzen da jendea, ezagutzen da jendea 18 urte munduan barrena da bilena bizikletaz, nik hori ez nuke egingo. Nik junde etorri ibili nahi dut, gustora bizi naizelako hemen, eta oso ondo pasatzen dut alako kanpon. Badago horre kontzeptu bat, munduan leku bat topatzearena, eta nik ere bidaiatzen topatu dut, munduan leku horren bila da bilena, eta batzutan pentsatzen dut akaso topatuko ez duena, edo bilak eta bere toki bihurtu duena, ez dakit, baina tira, batzuk badugu garbi, oso bidaian eta oso kanpoan egonagatik ere, etxerako buelta, etxerako itzulera horretan munduan toki hori topatzen dugula, ez? Eta uste dut dualidade hori badagoela bidaiaren artean, etengabe bidaian dabilen eta etxe identifikazio hori nolabait galdu duena, Josu. Bai. Goiuri hemen isirisile, hau ere kanpoan ibilitako da, baina ez gu ezela. Bai, nik hori sintoma bada, norbetek esango ez, ostra, ole ibili, behar personak, eta pixkat hola idealizatu edo pixkat goraipatu ezela hola ibili dana, bidaiatzea ere sobrevaloratua dagoen. Hori esanin behar, asko bidaiatutakoa zer da, hobea, rekurso gehiago dauzkana, edo ez, gizaxo, nuner hori ez daukan bat, Ik esan deken adidi hori, ez? Josu Iztuetak esaten balin badu bidaiatzea, gain baloratuta dagoela, ez dago zabaidarik.
Beste gauza asko bezala, hori da iritzi bat, iritziak ez dira gero... Eta gero, gainera, pixet bidaiatzearen goraipatze hori hain global eta hain mainstream bihurtu denean, eta gaur egun, edonork esango dizunean, bizitzan zoriontzizeteko egin behar duzuna da, asko maitatu, asko bidaiatu, eta, bueno, bidaiatzea da aukera bat, baldin eta nahi baduzu, eta gero ere, beste analisiak ez jasangarritasun aldetik, jasangarria ote den, bidaiatzea, bidaiatzeko moduak, nora, nola, eta... Gu euskaldunok oso bidaiarek izan ga, aspaldidanik, lehen izango zen esplorazioak, izango zen komertzioak, izango zen kanpoko ondasunako honeak hartzea, gero izango zen arrantza, gero izango zen ezagizer, eta gero, azken mendean, oso bidaiari, ozio bidaiari ga. Horrez esan nahi du, abera xamarrak ere izan garela, klaro, bidaizaleat ikusten dezunean perfila, Mizaleteke asteburu batean Pragara dijoana, baina hemengo bidaiarien perfila da furgoneta, piraua gainean, bizikleta atzean, eskiak lotuta, horre suposatzen du klase media altua, horre suposatzen du burges baten bizimodua, baina horre mine ematen digu, langile borrokako jendeak geagu, baina ez da hola, eta bate bala sartu zaigu, baina gero esan dezuna, eta igual noizbait hemen aipatu izan dugu, hola, ciudadano el mundo izango aizizta, izango aiz, da, ni ez naiz ciudadano el mundo, ni naiz munduan barrena nabilena, dakidana nungoan aizen, eta ciudadano el mundo izan liteke zozer ona, edo izan liteke ciudadano el mundo, edo inongo ez izatea. Eta inongo ez izate hori, niri triste iritzu zainik hemen dauzkat lagunak, hemen irratia etortzeko aukera, edo atzo berria bisitatu nuen, Musto Eskandinaviatik etorritako sami lagun batzukin, eta lenguan beraztein honintzen lehen guzu hartzaina bisitatzen, bani asko ibili naiz munduan barrena, baina badakin nongoan naizen. Eta norbait asko ibili badata gehiago biltzeko gogoali mauka, baina ez badaka nun bildu. Nik ez dut hoi izan nahi. Ez da nik ere, esan ulertzen dizut, eta horregatik bota dizute galdera hori, horrelakoak topatu ditut, eta ez dakit, ezin egon puntu bat ere sortzen dite jende horrela topatziak. Haizu hemen, entzule batek esan digu, nik haunditan Josu Iztueta izan nahi dut, uste Josu Iztuetak esan duena, hain zuzen dela, nahi ez, egin. Ez itxoina, nahi izan ezkero bintzat. Haunditan igual zarrei izango, eta hoain ezak izadi jeukiko ezun, baina saiatu izaten izan nahi dezuna. Igual ondoateako zaizu, igual ez. Ez da batzutan nahi erosoa, ez? Hori, igeri, ibaian, lehengon, inigo egiten genuen bezala, korrientearen alde jutea erreza da, aurka basterretik jutea ez da erosoa, baino bai gustokoa. Zuk aukeratua baldin bada. Guitze egiten ari gehan, nekea, gozea, hotza, guk aukeratutakoaz. Hori da, privilegiatu batzun kapritxoa. Eta privilegio horretan badago SOS dei bat, alegia, nahikoa diru iturri badugula horrelako gauzak egiten ditugun. Gehiengok, momentu batean, buruan bide gurutze bat egin ezkero, etxera joatea erabakitzeko. Eta hartu autobusa, o trena danakoa, eta banoa etxera, eta nazkan ezkain danago, bakarrik bidaiatze honekin, gero egia da, gauzak bakarrik, edo ez bakarrik, taldean ere egin daitezkela, eta nik esango nuke, biziletak eta alforjak akaso ematen dutela horrelako bidai baterako lehenengo pauso erosoena. Bada, gutxu gara bat denok menderatzen dugun, ez dakit, kirol edo jarduera bat, biziletatik pedalei eragitea, pixka bat landu behar dena noski, ipurdia egin, eta ohitu eta bizileta ondo txukundute izan, baina bai, bizpairu lagun alforjekin gune lasai xamar batetik bidaiatzen, ustut oso egingarri, oso lehen pauso izan daitekela, eta benetan ikaragarrezko esperientzia suposa dezakena, eta honek ematen du aukera, bai, oiko, ez dakit, Santio bidea bezalako bideak egiteko, honek ere 10.000 bide ezberdin dauzka, kostatik, barrenetik eta bestelakoetatik, Frantziar estatuan ere oso bide prestatuak, txukuna, goxoa daude, Alemanian bertan ere, bai Rin eta bai Danubi baiek eskaintzen dute euren paretik bideak, lo egiteko kanpin edo alojamendu txikiak, pixkat, aipatzen genuen, hartzen menpe egon gabe ere, bidaiatu daiteke, bertan dutxatxo bat euki, eta,
bueno, komun bat eukitzeko, eta norberaren erosotasunaren arabera ere, bila daitezkela oso gertu, oso errex, eta astebeteko planak egin da, ere? Bai, eta gu bizikian lekuan bizita, gainera, badauzkagu gertu ez, lehen esperimentuain bataio deitze zaia, hori batek, abi batetik salto iten dut, eta bautizo dezaiz eta bautizo urazpikoa, eta bueno, biziketa tatuta Euskal Herrian badaude 200 kilometro, bia berdeak izan dakoak, garai bateko trenbideak izan dakoak, aipatzeagatik batzu, bidasoakoa, Leizaren plazaolako tren txikia, Iruñaraino, Basko Navarro trena, mehatze trenak Arrazola Bailaran, Bizkai aldean, uste, hoiet direla leku oso politak, lehen esperientzia eukitzeko, ez, igual jendea bizidan leku batetik beste bataino iristeko, baizik erdibidean gatzeko, akanpatzeko erreka baten ondoan, zelaia diabideak, 102 aldapa baino gehiago ez dute, eta bizikleta ikaragarri bat behar, eta, lagun arteko esperientzia oso polita da, urrutia jungabe, merkea, erreza, erosoa. Bueno. Egingo dugu, Josu, urrengo batean, proposamena, Goiui gaina azken aldian bizikletan dabil. Bai. Bueno, Iñigoko paritu zidan bizikleta bat. Oso ondo. Bai, eta bera izan daiteke norbait bataioaren protagonista, ez? Hor jarriko zaitugu. Eta diseinatuko entzuleok. Ni bakit betzaze bidea proposizalea. Hori, ados, hiruzpalau lagun joateko, bakarrik ez, 3 lagun, 2-4 lagun joateko moduko plantxo bat, hori, 5 pasei eguneko zerbait, izan daiteke horrelako zerbait, Josu? Bai. Egingo dugu. Lehen piragua topaketak egin izan du genitu, egingo dugu bizikleta topaketa. Zoragarria. Bai, eta elkarbanatuko diogu gure entzulei, anima daitezen, eta hor laguntza teknikoa ere bizikletarekin non topa dezaketen, alforja motak, gautza asko daude aipatzeko, eta egingo dugu. Josu Iztueta, plazer bat beti bezala zurekin bidaiatzea, heldu gara, ipar lurmutur hartatik, Tolosaraino, eta jarraituko du hemendik ingurutik bestelako bidaiak egiten. Vale. Agur. Josu Iztueta agurtu berri dugu eta beste lagun bat agurtu behar dugu segituan, gaur estrainatuko baitute, oso lan berezia eta guk nahi genuen hartu tartetxo bat, gehiago jakiteko, gehiago aztertzeko trikitixaren jatorriaren inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ordinaria era una copla que se hacía acompañar con un pandero. Y ese pandero, ¿cómo suena? Triqui, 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 triqui. Y ahí de ese triqui, triqui nació la triquitisa. Zeinek esango zirenik, gure ametxen ospo bat. Trikitiza bere kabuz joan zen aurrera. Lotuta dagoelako, dantzarekin. Eta bakizu, dantzarekin lotuta dagoen guztia oso garrantzizkoa da. Mi bisabuelo el italiano vino en 1859. Vino con un contrato, 40 italianos vinieron para hacer el ferrocarril, los túneles del ferrocarril. Trajo un acordeón diatónica y se piensan que era el primero que trajo, ¿no? Pero creo que había muchos italianos que vinieron con el acordeón. Ziur lehenago beste batzuk egongo zirela, baina hemen Euskal Herrian ezagutzen dugun lehen akordilariaren izena, Jan Batiste Buska da. Berak, hazi bat jarri zuen hemen Euskal Herriaren bihotzean, hemen Zumarragan, loratu egin zen eta gaurraino iritsi egin da. Hemen txari gara entzuten, Jaun Andreok, auspua eta tunela, eta
bertan hainbat testigantza. Batzuk oso ezaguna gainera, oraintxe gara iruditan ikusten, gero elkar banatuko dugu, bai Jon Maia, bai Bernardo Artxaga, bai Torti Martínez de LSA, bueno, Fermin Muguruzabera, eta beste hainbat, eta hau denak, etxeontako lagun batek biltzen lagundu ditu, edo biltzeko burutapena izan, eta jarri ditu, bestelako hainbeste martxan, dokumental bat osatzeko, Gorka Hermosa, gurekin dugu, hementxe, bideo deiaren bestaldean esango dugu, eta segituan agurtuko dugu, teknikoki dena beretokian jartzen dugu momentuan, entzuteko moduan gara. Gorka Hermosa, egun honetan gitorri berriro bigarren kafera. Kaixo, egunon, plazerra beti zuekin etea. Aizu, itxura ikaragarria dauka ikusten ari garen trailer honek, testigantza mordoa, eta nolabait, Euskal Herrian, mitotik asko duen zerbaiti nolabait, historia jatorri zientzia hausnarketa jarri dezue, eta da Trikitixaren jatorriari, ez dala erronka makala. Hori da, bi urtetako lana izan da, edo, iaia bizitza oso batekoa, informazio guztia biltzearena, baina azken bi urte hauetan dokumentala egitearena, oso ondo pasatu dugu esan bezala, Euskal Herriko figura esanguratsu pilo batekin hitz egiten egon geha, asko ikasi dugu, eta hori denak txukundu eta dokumental honetan kontatu dugu. Nondik nora pizten zaizu, Gorka, soinu jole bezala, Trikitixaren jatorri horri heltzeko beharra, edo honi guztiari erantzuteko grin hori nola zen momentutan pizten zaizu? Askotan galetziate, zatik hasi nintzen ni neu akordia jotzen, eta jaio nintzen tokian, jaio eta oso errexea zan. Ni beti Zumarran bizi izan naiz, portal batean, Elizkalde kalean, eta eraikin hori egin baino lehenago hortxe, zegoen Eusebio Taberna. Eta Eusebio Tabernan, esaten dutenez, hortxe sortu zen Euskal Herriko bizirik dirauen lehen Trikitixa taldea, eta Trikitixa lehen diska grabatu zen taldea, Zumarragako Trikitixa. Eta orduan, azkenean nire auzoaren historia kontatzea da, nire herriarena, nire instrumentoarena, eta nire bizitzarena, baina dena batera, eta dena, oso zirkulo polit batean izten dalarik, ez? Orduan, oso historia naturala da niretzako, eta nik uste oso borobila eta oso politia garitu dela. Gaur estraineko hori, Donostiako antzoki zaharrean, abenduaren 19 gaur. Arratsaleko 8etan estrainaldia eta, dokumentalaren proiekzioa zaratago, kontzertua ere bai, Gorka, hemen, ez dakit, menu kompletua proposatu diozue ikusleari. Nik uste, aperitibo bezala, Euskal Herriko auspoaren mitoak egiko ditugula, ez mito handienak, alde batetik esan dugu Zumarrako Trikitixa, gero Trikitixa beraren munduan, bi mito handienak, agian Kepa Junkera eta Joseba Tapia, biak gogorekin, auspo handiaren Euskal Herriko Elvis Presleya, Enrique Zelaya, 50 eta 60 markadan sekulako figura zana, eta gero Zumarrako beste lagun batzuk, eta nik uste, ordu erditxoko kontzertu oso politia, intro oso politia ingo dugula, eta gero dokumental ikusi izango dugu. Aizu, dokumental honetan esan dugu testigantza asko biltzen dituzuela, denak hasieratik izan dituzu garbi, batzuk besteetara eraman zaituztete, entrevista batek sortu du beste bat egiteko beharra? Denetik, egon da pixkat, ez? Zeuden figura batzuk oso argi nitunak, eta beste batzuk izuk esan bezala, gozatek bestera eramaten duela. Eta gero, adibidez Fermin Muguruzaren kasua, nire idoloa da, eta neuken argi, sartu behar nuela bai edo bai, eta gainera bera soinua jotzen hasi izan, bere lehen instrumenta izan zen, eta eskusa oso politia izan da bera elkarrizketatzeko, eta gaina, berak utzen hau flipauta, ze soinuaz pilo batzekin, eta nik ez nekizkin gauza batzuk ere kontatu ditu, eta oso ondo gainera. Irunek ere ematen du, ez, musikan eta euskal musikan, hainbat urtetan, Frantziar estatuko musiketatik alako sarbide, eta pentsatzen du, nahiz eta Trikitixa Zumarragatik iritsi zen, akordoiaren munduan, soinuaren munduan, gure musikagintzan ere, mugak izan duela pixu handia ez da Gorka, eta bereziki, Irun Hendaiako muga horrek ekarpen handia ere egingo zuela. Azkenean, mugetan sortzen dira gauza interesgarrienak, ez? Zumarraga ere, inguruko herrien artean, badauka pixkat erdaldun fama, edo pixkat kanpota, rasko eukitzaren fama, eta hori txarra izateaz, izan ordez, nik uste ona dela, ez? Gaur egun,
asko izte zezkigu, kanpotik datorrena arriskutsua dalaren diskursoak, eta badirudi hori kanpotik datorrena arriskutsua dala, eta nik uste oso garrantzitsua dala horrelako diskurtsoak dituzten gauzak balorean jartze, ez? Euskal Herrian batzegoen koplalarien eta pandero joleen tradizio handi bat, oso zarra zana, bengoa, eta nahastu zen kanpotik etorritako soinu txikiarekin, eta bien fusioaz, genero berri bat sortu zen, Trikitixa, eta gaur egun gure soinu esanguratsuenetarikoa da, ez? Orduan, hori, kanpotik datorrenari beldurra euki ordez, hori balorea jartzen, ez? Eta azkenan Zumarraga, hori bera izan da, ez? Trena, Zumarraga zen bidegurutze oso garrantzitsu bat, Madrid-Paris trena, gero Zumarraga Bilbo, Zumarraga Zumaia, Urola trena, da hor bidegurutze oso garrantzitsu bat zen, eta Trikitixa, beti esaten da mendian sortu zala, baina mendian fusio gutxi gertatzen dira. Normalean fusioak, horitzuk esan bezala, edo mugan, edo bidegurutzetan sortzen da, eta Trikitixaren elkargurutze hori, edo fusio hori, Zumarragan sortu zen. Agian ez dakit, jendeak idealizatzen du, eta mendiko erromeritan sortuko zalakoan, edo ez, baina kalean sortu zen, eta gero mendira joan zen, eta hori da pixkatik kontatu duguna, edo trenaren bitartez trenak ekarri zuen, eta gero men garatu dintzen. Aizu, Kepa, barkatu Kepa ez ikusten ari entzunetxe, Kepa Junkera hemen irudietan. Kepa Junkera ere gorka txertatu duzue. Ark ere gure lehen Trikitixaren bide horretan nolabait ikerketa lan eta bilaketa lan bat eginda zuen, eta pentsatzen dut, harengana ere, harreman handitik, beste hainbat musikarien arteko harremanetatik, eta jotzeko behar hori ere topatu duzuela. Bai, Kepa oso lagun hona dut, dela urte asko, eta, bere osasun arazoa eukita ere, izugarri piloa lagundu gaitu, bolkatu egin da, bain entzuten ari ginen kanta, Kepa Junkera Zumarrako Trikitixak eta nik komposatu dugu, hiruron artean, letra Jomaiak egin digu, informazio pilo bat eman digu, errestasun guztiak eman dizkigu, eta bai gaur ere, gurekin egongo da, eta horrelako pertsonalidade handi baten laguntza ukitzea, pasada bat. Aizu, zenbat iraungo du dokumentalak? Ez dut topatu informazio hori, eta ikusten dut hemen, mami asko dagoela, eta ikuspegi oso ezberdinetatik ekiten diozuela gaiari. Zenbateko proiektu izango da? Bai, hasieratik oso argi genoket dokumental labur bat egin nahi genuela, pixkate metraieta bat bezala, eta dokumentalak ordu erdi irauten du, 29 minutu eta erdi, nazioarteko zinema zirkuitoan esartu da, eta baldintzetako bat zirkuito horietan sartzeko labur metraietan, zan 30 minututik bera eotea, beraz, hasieratik hori oso argi genokan, eta baita, lo bueno si es breve, doblemente bueno, eta bai, hori oso argi genoken, orduan, kontzertuak 30-40 minutu irango ditu, eta gero beste 30 minutu proiektzioa, eta gero bideoklipa, ordu eta 20 inguru irango ditu gaur ekitaldiak, 8etan, Antzokizarrean, Teatro Principalean Donostin, Alezarrean, eta animatzen da jende guztia bertara gerturatzea, ze nik uste oso gauza politia prestatu dugula, eta alde batetik disfrutatuko dutela, eta bestetik, uste desente edo asko ikasiko dutela, eta ondo pasako dutela. Aizu, gaur Donostiako Antzokizaharrean izango duzu Auspoa eta Tunela, kontzertua, dokumentalaren proiekzioa, bertan, esan da bezala, aurpegi ezagun asko, musikaren eta soinuaren munduko lagun eta lagunen inguruko mordoa, eta 10 euroko sarreraren truke, bertan egoteko, oraindik sarrera batzuk geratzen dira, beraz, hortxe botatzen dizuegu guk proposamena. Gorka, ze sarrera gutxi batzuk geratzen dira, ez da uste dut hori begiratu dela lehenu? Bai, oraindik bat emak gelditzen da, beraz, animatu. Gorka Hermosa, mila esker, eta uste dut hori, esan da bezala, lehenago mikrotik kanpo hitz egin da bezala, urtarrilean lasaitasun gehiagorekin, ibilbide nazioarteko horretan murgiltzen denean dokumentala, eta guk ikusteko aukera daukagunean, jarraituko dugu, edo gonbitea botako dizugu berriro gurekin kafe hartzeko, gaur ezingo dugu bertan egon, arrazoia behintzat justifikazio honekoa da, akordoiaren giruan beste konpromiso batzuk ditugulako abenduaren 19 honetan, baina topatuko dugu Gorka aitzakia eta aukera dokumentala ikusi eta zurekin lasai elkar banatzeko. Bertatik pasan naiteke, ez beti da gustozo bat ez ikustea, da beste bat ematea.
Ona balin mazatoz, soinu hartu eta pixka jo guzu ze hori ere izan da bigarren kafean izan dugun plazera handi horietako bat. Gorka Hermosa besarka handi bat zein du? Beste bat bueltan, aio! Goizeko 11:41 minutu entzuleok, goaz lagun batzuk agurtzetik bestera, gaur oso lagun giroan gabiltza mentxe bigarren kafean, eta ez dakidana da gure urrengo gonbidatuari norbaitek kafea eskeniko zioten. Ez diote eskeni. Oraintxe eskeniko diogu. Segituan gara, entzuleok, esan da bezala, Punpairez giroan murgildu behar dugu, eta Xabin Fernandez gurekin dugu mentxe bigarren kafearen laborategian dagoeneko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donosti aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleok 11:43 minutu, eta guk hemen ezin egindakoa betetzeko preskabiltza, 17 minutu 12tarako, eta segituan esan da bezala beste gai eder batekin ariko gara zuekin, urrengo minutuetan. Albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira benetan merezi dutenak, hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituzu, baina zugabe ni tristetxu ibilinaz. Biotza bete zaitzu ikustian, aspaldian bakarrik ibilinaz. Tanik bezarkada bat gorde zuretzat, aletxia garestiei urten jat. Arrizkua duzu begiradan. Lehenera agendan esan dizuegu, abenduaren 21ean Iruñeko antzerki eskolan emanaldia izango zutela, eta Punpairez umore ikuskizuna. Horrela esango dugu, ze gehiago ere bada, eta esango nuke adar eta harimutur askori tiraka egindako lana dela, ikusteko aukera izango duzu, asteburu honetan, gerora izango dire itzorduak, joango gara hauen inguruan gehiago ezagutzen, eta gainera, naiz irratiaren laguntzarekin kaleko ikuskizunak, irratsaio bat izango da urtarrietik aurrera hemen naiz irratian, eta dendena ikusgai izango da gainera, naizen YouTubean eta irratiko webgunean. Stand-up estiloko komedia ikuskizuna, bakarrizketa, gonbidatuak, zuzeneko musika, gauz asko biltzen dituen emanaldia, baina hain eklektiko ikusi dugu, behar genuela norbait gure galderei erantzunak emateko, eta Xabin Fernandez gaur gurekin dugu hemen bigarren kafearen estudioan, egun honetan ongi etorri berriro. Egunon, eskerrik asko. Izu, ezkenen kaferik etzenuela nahi, ezta? Ez. Antzerki pixkat egin dut, baina kafe hartuta etorri nahi. Bale. Eguerdik 12 laurden gutxi kaferik gabe bizitzeko berandu xamar dela. Bueno, baina gustatzen zaite, Bat gehiago beti kabitzen da. Bai, goizerdian beste bat ondo sartu zaite. Zenbat hartzekoa izaten zea? Asko, gehiegi. Komeni baino gehiago. Eta gero esan azkeneko ez duen hartu behar. Osasun langile batek esan zigun, etorri zen oso bezkatuta gure irratira, eta esan zuen, jendeari esan, lau gehien ez hartzeko, Lau gehien ez. Bai, guk egiten dugu batzuetan kafearen gorazarrea, eta esan zigun, lau gehien ez. Bueno, gero, segunetan nolako hartzen dazun kafea. Claro, nik utxa, azukrerik gabe, horrela, igual, lau gehiegi izango dira. Bueno, hor badago teoria bat, eta da, kafe utxa eta motxak, kafeina gutxiago duela, kafe luze urtsuak baino. Ea, nik amerikano hartzen dut. Amerikano, horrek du kafeina gehien. Bai, urtsua. Bai, horrek gero eta ur gehiago pasa, orduan eta kafeina gehiago. Bueno, aizue, urtsua ez dakit, baina mamitsua bai, Punpairez umore ikuskizuna, aipatu dugu, ez dakit, harimutur asko ikusten gainizkiola, eta nahi genuela jakin, nondik nora, umore ikuskizun bezala labur bildu daiteke, stand-upetik badu, zuzeneko musikatik ere bai, konta eguzuko jago. Oso ondo labur bildu duzu, guk geuk ere ez dakik oso ondo ze eskaintzen dugun. Baina hor labur bildu duzu ondo, elkarrizketak.
umorea, musika, eta aztu zaizu euskal komodinak edo amaiera jartzen dugu. Eta beste 11 kontu. Oh, euskal komodina. Eta beste 11 kontu horretan sartzen da, gertatu daitezken gauza guztiak. Guk geuk ez dakigu askotan. Gu joaten gara planteamendu batekin, gure eskaletatxo egiten dugu, baina gero zuzeneko ikuskizuna izanik, gerta daiteke dozin gauza. Herriaren arabera ere, eta bertako ikusleen arabera ere, zeberaiek ere parte hartzen dute, eta bueno, beti da, diferentea. Hori da. Iruñan izango duzu emanaldia. Igandean. Igandean, esan barren. Bai. Zer daukazu prestatuta bertarako, zer topatuko du ikusleak. Oraindik sarrerak salgai ere badira, beraz, Iruña herriatik, hemen deialdia, iganderako itzordua gono. Bai, oso Iruñarako aproposa den saioa prestatu dugu gainera. Bagizu, gure zuzendari jaun Txitakurgarri Antonio Iriarte, Ugarte Iruñarra, musikariak ere Iruñakoak dira. Beraz, oso naparra prestatu dugu. Eta Antonio baditu ideia batzuk. Aurrekoan bildu ginen pixka bat, ideia batzuk gainetik kontatu zizkigu, nik esan nion, ni goierritarra naiz, Antonio, ez dut pito gulertzen esaten diazuna, baina aurrera. Orduan, murgilduko gara Iruñako unibertsoan, gonbidatuak ere gertukoak, eta txerstaldekoak etorriko baitzaizkigu bertara, eta gero berokoak. Amaiko beste amaika kontu. Beste gonbidatu bat ere badakit, esan didat etorriko dela, japoniarra bera, baina oso euskalduna aldi berean, eta ezin dut gehiago kontatu. Dena zina kontatu. Japoniar bat ere etorriko dela. San Tomas eguna izan da, taloa jango duzu emanaldiaren aurretik edo emanaldiaren ondoren. Ez dakit, nire zalantzak ditut, ez dut inoiz San Tomas eguna Iruñan ospatu. Ez dakit, Iruñan zerbait egiten alda San Tomas egunean. Bueno, baina, zuko ospatu ezakezu. Bai, hori bai ez, baina berak esan duenez Iruñan, nik esan duenez. Hombre, guk arratsaldez egingo dugu emanaldia, goizean ja taloa janda joango gara. Eguerdian, txoixo mutxur bat, eta gero joango gara. San Tomas eguna ospatu ala ez, Iruñan giroa, bai ala bai izango duzu, ez beti dago. Bai, gainera azken aldian desentetan izan gara, Antonio hori esker, bertan, bestelako, bakarrizketak egiten, stand-upean, Peña la Unikan izan ginen azkenekoz, Peñako kide guztiekin, berein urte hurrena ospatzen, eta egia da beti dagoela giroa, eta umore oso ona dutela, eta barre asko egiten dutela gurekin, edo beintza sentsazio hori izan dut, beraz ni beti pozik joaten naiz. Bai, la Unika esan duzun eri Peña hori asko gustatzen zaite, San Ferminetan, eharriki pasa izan duni beraiekin. Mitiko hietako bat, orain gainera, badakizu eraikin ez aldatu dutela. Bai. Eta orain bertakoek esaten zidaten pixka pijotu direla. Baina, sekulako erekin dute, eta kultur emanaldiak antolatzen ere hasi dira, eta topera, gauz asko antolatzen ari dira, bai. Ni galdera bat egin nizun, lehen esan duzu, publikoak ere parte hartuko duela, ni badaukan lagun bat, beti, adibidez, lehen lerroa gustatzen etzaiona esaten dulako, eta teatzen man haute edo, hobeto bazpareatzean. Olako jendeantzak, zer gomendio? Etxean gelditu, ez. Gainera, ni nahi zoietako bat, nik asko sufritzen dut, nik voluntario izateko ez balio, eta batzuetan hor tentsioan egoten naiz gehi. Bai, magoekin. Noizbait, mago bat ikusten duzunean gertu, ez bestaldera begiratu. Trauma txiki badukat, nik uste dut, oso gazte ginela, joan ginen, sor ginela aratzara publiko bezala. Opa, eta tea zintuzten. Eta Klaudiok mikrofonoa sartu zidan. Eta galdetu zidan, larrua jotzeko ze musika gomendatuko nuke. Benetan? Eta nik zeugiko nituen 8 urte. Eta etzenekin larrua jotzea zertzen. Koizkorragoa, esan nuen trikitixa, esan nion. Ateratzeko nolabait, eta bai nik uste dut agian hortik daugadala trauma hori, baina nien eiz oso ona. Orduan, orain ni izatea, pixkate publikoa xexeatuko duena. Egia da, nire papera hori dela, niri esan zidaten, punpairez egin behar dugu, Xabin, eta nahi duguzuk pixkat giroa berotzea. Hau da, aurretik pixka bat publikoarekin hitz egin, eta esan noen, bale, baina hori, eta gero zer, gero aspertu egingo naiz. Orduan publiko artean geratzen naiz, mikrofono batekin, eta pixkat naiz arartekoa. Bai, pixka zubilanak egiten ditut, holtza gainearen eta publikoaren artean. Bai, pixka bat hor, saltza horretan nabil. Modan ari dela jartzen pixka bat, publikoarekin hartu eman hau, eta badau jende asko gustatzen zaio, niri asko gustatzen zait, ikusteko bereziki gustatzen zait, gero parte hartzeko ere, baina nire inguruan ere izan dut jendea esaten duena. Baina eski jo naiz bakarizkera da honetara, eta eski jarri da gurekin izketan, eta eski nik pentsatzen nuen, ai ama, eta badau jendea etzaiona. Ni badakit dagoela jendea galdetzen duena joan aurretik. Jendea ateratzen dute, orduan ez noa. Orduak guk ez dugu ateratzen jenderik, lasai etorri. Ez egia da, ez dugu inor ateratzen eta ez dugu inor behartzen. Egia da, ez dugula,
herri guztietan azkenean dago norbait hitz egitea gustatzen zaiona. Eta pixka bat brillo ematen diona publiko guztiari. Eta oraingoz, egon gara, deban egon gara, leku desberdinetan egon gara, eta beti dago norbait ia oarkabean protagonista bihurtzen dena. Eta guri asko gustatzen zaigu hori. Ze, herriarentzat egiten dugun ikuskizun bat da, eta herriko istorioak ateratzea, eta herriko saltsa batzutan sartzea, guretzat oso nada, ze hori izaten da, bai, kriston parrak egiten ditugu. Bai, gauzaiekin eta beraien artean saltxan hasten direnean, herria bera arrotzen denean, euren artean xexiatzen hasten direnean, bai, hori magia da, bai. Eta gero, etxera joan, eta aztu bertan egin duzuna, ez da ezer pasatzen, Nik ere trauma daukat, joan nintzen behin publiko gisa, Jaime Otamendik aurkeza zuen saio batera, telebista saiora publiko gisa, eta galdetu zidan, ea nahiago nuen, orain ez dut gogoan nola izena zuen bere saioak, baina garai hortan alkainek ere beste saio bat egiten zuen. Eta Jaime galdetu zidan, ea nahiago nuen berea edo alkainena. Alkainena, gehiago gustatzen zitzaidan, eta nik esan nion alkainena, eta berak espero zuen berea esatea, eta hortxe momentu pixka bat deserosoa sortu zen, eta gero nire ikaskidek esan zidaten, baina nola bururatu zaizu hori, berea esan bartzen nuen, eta nik pentsatu nuen, alkainena nahiago nuen. Gezurretan, hasiko nahi zen bezuzenia. Ordutik, buelta asko manizkio gero buruari, ama, zer egin dudan, baina, pasatzen da hori ere. Otamen diri gertatu zitzaion hori galdetzeagatik. Egia da. Gauza batzuk igual galdetzea ez da komeni izaten. Egia da. Eta publikoari gutxiago. Ez dakizun hondik aterako zaizuen publikoa. Bai, kontuzibili behar da. Zu kontuz ere ibiltzen zara horrako besteak bai baino. Ez ni egia esan nahiko lasai nabilela, nire papera hainda erosoa, oiana, nik egiten den ere bakarrizketatxoa, hitz egiten dut beraiekin, jartzen dut pixka testu ingurua, gero ja Maria igotzen da, Antoni igotzen da, gonbidatuak igotzen dira, eta nila nago pixka xexeatzen, orduan, gustora. Nahi badut holtzara igotzen naiz. Ez badut nahi naiz igoko. Egia esan plazerra ematen du, Bai, niretzako oso erosoa da, bai. Eta gainera, ondo pasatzen dut. Bai, ondo, niretzako da, paper, perfektua, bai. Maria Blanco daukagu, aurkezle lanetan, Maria ezagutzen dutenek, jakingo dute, pixkat desastre izan daitekela, berak esaten du. Ni aurkezle ona, ez, orduan, berak esaten dit, behar duela pixka bat, ni atento egotea baita ere, ez? Eta orduan, hori ere bada nire lana, eta gustora gaude, familia txiki bat bezala, gutxi ikusten den familia bat bezala, hori ere esan behar da. Bai, gure puntu handietako bat da bapatekotasuna. Punpairez hitza badakizu ez esan nahi duen zuek? Ez, nik ez. Ez oso kuriosidadea. Freskotasuna esan nahi du. Freskotasuna, bueno, bai, bete ere. Baina ez hori. Baina, gauzei denborarik eman gabe reakzionatzea litzateke. Bueno, hau, pelotati datorren hitz bada. Hori da. Karo. Pelotati datorrena ez, euskitza india datorrena. Euskitza india. Berak asmatutako hitza delako, berak esan da, bai, euskal pilota oso euskalduna duk, baina hizkera oso espainola dik. Eta orduan beraiek egin dute lana, zenbait hitz euskeratzeko, ez da, pumpa, botea da, bueno, nik orain ikasi dut, eta punpairez botibolea. Botibolea, zer den botibolea, ez dakit badakizuen, hola, ingo kesan du bezala, datorren bezala eman, eta fuera ez da. Bai, ni... Atxiki. Badira bi kolpe mota ez, bata izan ozan sotamanoa edo, datorren bezala beti gora ematea, eta bestea goitik heltzen den, ez hori punpairez edo. Horrein daukagu pumpa gora, pumpa lasterra, punpairez, hauek dira ikasten ditugunak, eta gure ikuskizuna ere da, etortzen den publikoak ere ikasten dugu honi buruz, euskitze ere entzuten du, jainko moduan, eta bai, hasi ikasten dugu, orduan, hola, pelota datorren bezala ematen diogu, ez? Orduan gure ere, nahiko bapatekoa da, orduan ez dugu gehiegi prestatu nahi izaten. Freskotasun hori ere ematen dezan, ez bai. Euskitze gonbidatu duzue? Hori galetu hartu. Oraindik ez, baina orain da indik onan etorrela pentsatu dut. Euskitzen horretan ez dugu oraindik. Orduan, bai, agian podcastera. Labrit inguruan duzue. Podcastera ekarriko dugu. Gauzat esango dizut. Xabi Euskitze oraintxe entzuten ari zaigu. Hau da momentua, ari esateko, Xabi Euskitze punpairezen nahi zaitugu. Xabi, hor zaude? Hor dago. Gogoratzen zara, baimena eskatu nizula hitz zoragarri hori erabiltzeko gure ikuskizunean. Begira non gauden, Xabi? Eta zuk bidali zenian audio bat azalduz zertzen
Punpairez hitza. Ba oso eskertuta nago Xabi, askotan erabiltzen dut, eta publikoak benetan estimatzen du zure audio hori. Nahi duzunean, Punpairezen elkar ikusko dugu, Xabi. Ba, bigarren kafetik Xabier Euskitzeri, Punpairez emanaldi horietako batean, bat egiteko deialdi hau, Xabi Fernandezen ahotik, eta izue, ba, guk hori ikusi nahiko dugu. Euskitze honen batean bigarren kafera ekarri beharko genuke. Ez alda etorri horrendik. Ez etorri. Ba, Xabi, hori ere bai, karo. Ez, azken urtetan, Xabier Euskitz eta bion arteko harremanak beti izaten dira gai teknologikoekin. Inigo, mikro bat erosi berri diat. Kio bidez pentsatzen hori zamatzen nola. Ez gehiago. Inigo, Xabi, entzuten ari da. Hori da. Bidali dozu mezu bat, eta esaiozu bigarren kafera etortzeko. Euskitze, etorriai, bigarren kafera, ingo jau izaspertua o da honekoa. Tokatzen dana. Aizue, azken minutetan murgiltzen ari gara, Xabi Errolano, Maria Blanco, June Gabarain, Antonio Iriarte eta Xabin Fernandezek osatzen dute Punpairez. Principios. Badakizu Xabin igual gehien gorrotatzen dugun hitza bigarren kafean Principios dela. Principios gu gara. Baina, kasu honetan onartzen dute. Bai, karo. A ver, Punpairezen denean Principios oso txertatuta dago, bai, logiko. Men onartzen dut, baina nik esaten badioto Oianari. Oiana, joango gara libre zaude egun honetan Punpairez ikustera joateko, eta Oianak esaten badit. Principios bai? Pum. Peleak fizika, Punpairez. Bueno, eta irratikoa, aipatu duzu lehen. Horra iritsi nahi nuen. Podcast bat ere, edo podcast forma ere eman godiogu, edo ematen saiatuko gara guzti honi. Kaleko ikuskizun hori, irratira ekarriko dugu, eta astero saiatuko gara zerbait egiten. Naiz irratian izango duzu entzun gait podcast hori, dagoeneko badakizue gainera gonbidatuetako bat momenturen batean Xabier Euskitze izango dela entzuleok, eta gainera bideo formatuan ere YouTubeen ikusteko aukera izango duzue. Uste dut urtarrilarekin eta Punpairezen estreineko radiofoniko horrekin esango dugu, igual beste bueltat egin behar duzuela. Nahi duzuen, Ze gaur hemen Naparrek esan dute, bueno, seizu. Erabili naute, bueno, ondo dago, ez? Banatu gara. Antonio, gaur promozio eguna datan, bale? Erabili zaituzten, ez du erabili izaten horretan ere, nahiko ondo, Hombre, eta Tolosara etorri, bueltatxo bat eman, orain aldezarrean pintxo bajan. Kroketatxoa jango dugu negozu. Maitasun gauak apaintzeko. Entzuleok Punpairez ikuskizunak itzordua du igande honetan Iruñerrian, gainera beste itzordu gertuko bat ere badugu hain zuzen ere. Bueno, zuk etxean edo etxetik gertuko jokatuko duzu, Xabin? Horia, Goierrira, gatoz berriz, aldibitak ero, Ordizin, urtarriaren 2an Ordiziko antzokian izango gara. Ordiziko antzokian ikusteko aukera izango duzue, eta esan da bezala urtarria iristearekin batera, irrati uinetara ere, edatzeko moduko emanaldia Punpairez, umore ikuskizuna, eta bertan, elkarrizketak, zuzeneko musika, stand-up estiloa, improvisazioa, Principios, hau dena, ikusgai izango duzuena. Eta besta maika kontu. Xabi Fernandez, mila esker gaur gure horbitzeagatik. Oiana Maritonenak enbe datorren astean ikusiko dugu elkar. Urtarriaren 2. Porra dauzkagu, ostras, mila nago, zera, itxaso... Baina, bauzu beste kroketa bat datorren astean ere hartezak. Etorri kroketa jatera. Oiana, urtarriaren 2arekin ikusiko dugu elkar, hori da, ostira lorretan, izango gara bueltan, Goiuri ez Zarandia, zu astelen erarte. Ni beti nago hemen. Asteburu hona izan. Bai, behar dute. Eta bai dazuek entzuleo, kubagoaz, goizeko 10 eta 5 astelenean, hemen izango gara bueltan orain, bazkaltzera goaz naiz irratiko kideok, bazkaria daukagu eta. Dena ez dizuegu kontatuko, baina zerbait bai. Zain dut astelen erarte ondo izan aio. Keep calm and bigarren kafea.